bizitzen dira, ikasleak doazenean eskolara behar dutena da normaltasun bat, bai? Baina egia da askotan galera direla eta ezin dira egon eskolan normaltasun osoz. Horregatik guk hitz egiten dugunean nola egin aurre bai heriotzari, bai bizitzan suertatzen diren aldaketei aurre egiteko, profesional bezala eskolan hain zuzen ere, egin alduguna da sare soziala bihurtu alde batetik eta gero gure metodologian aldaketa batzuk suertatzea horri aurre egiteko. Ze metodologia? Metodologia izango zen lehengo eta behin harrera egitea ikasleari, gertatutakoarekin, beste gauza oso garrantzitsua izango zen familiarekin mantentzea komunikazioa eta hitz egitea haiekin, nola haiek bizi duten dolu prozesua edo aldaketa hori edo galera hori, eta horrekin edo horretatik abiatuz gu lana egin. Ze beti errespetatu behar dugu familiaren bizipena.